Ba, lagik nola hiltzen munduko despistaturik handiena. Txiste alda. Ez benetan gertatua plantxian. Munduko despistaturik handiena plantxiarrazuan. Ontsa? Ba, gizon honek, egunero gauza bera egiten hobentzian oerakoan. Oeko estalkia zabaldu, leioa zabaldu, eta zigarro bat patxaran, errekara begira. Eta zigarroa erretakoan, txondorra leiotik behera bota. Oera buruz bera salto egin eta los seko geratzen zuen. Ara? Baina, egun batean, behati dizela prestatu digo, erradik zigarroa, botadik zigarro txondorra, oera eta egin ez tipa salto leiotik behera. Ala, jo mentzuan munduko despistaturik handiena. Marka,